Bueno, ba, barriro bildu gara, kafea eta gero, pixkat injarrak hartuta, eta saio honetan, iraungo dauela Baskal ordura arte, esperientzia teknologikoetan oinarrituko gara, bai? Elburua da, ba, bueno, saiatu gara, ba, esperientzia berritzaileak eta dausenakan eta hemen, asko dauz, ba, batzuk ona ekartzera, partekatzea, islariak, bueno, azalduko dozkuez euren esperientzia, baina gero zuei alderak eitia eta parte hartzia beba izkartuko dugu, ba, guztien xoan artien, ez, pizkat gauzak bueno, ikasteko taula. Orduan, lehengo esperientzia daukoguna izango da kalifikazio liburua eta baldintzasko formulen erabilera. Hortarako, Lander Intxaustiarri Labengoa daukagu, bera izango da islaria. Lander, Begoñako Andramari Irakasleen Unibertsitate Eskolako irakasle titularra da, zientzien didaktikako sailean eta UEUko goi ikastegian da irakasle kolaboratzailea. Moodle EHUn ezagutu zuen 2005. Urtean eta ordutik ona ba, ikasi irakaskuntzako baliabide nagusi moduan erabiltzen du bere eguneroko jardunean. Plataformaren erabileran eta prestakuntzan ibilbide luzea duen arren, egunera ikasten ditu gauza berriak. Gainera, erronka moduan ikusten du Moodle eta beste edozein baliabide teknologiko modu kritikoan erabiltzea ikas irakaskuntzaren zerbitzura eta ez alderantziz. Berak, bueno, beren esperientzia kalifikazio liburuaren inguruan da, ze aukera eskaintzen dizkugun, bueno, ba, pixkat automatikoki programatuta dauzen ohikotik haratago, ba, formularen bitartez eta nola erabili dezakegu. Bueno, ba, egunon, eta eskerrik asko animatu zarien guztioi, ba, mai inguru honetara etortzera, ez? Nire planteamentua izango da oso praktikoa erakusteko pixka bat zelan erabiltzen diren Moodleko kalifikazio liburuan ba, formulak, batez ere baldintzasko formulak ba, ireidek esan dauen moduan, oinarrizko edo aurretik programatutako aukerak, batez bestekoen aukerak baino haratago joan alizateko eta beste modu batzutan kalifikazioak kalkulatu alizateko, hori, baldintza jartzeko edo zeregina ez baduzu gainditzen ez duzu ikasgaia gainditzen eta horrelako gauzetarako, bai? Bale, ia. Testu ingurak eta orokor moduan, lehenengo eta behin hori, guk erabiltzen ditugu kalifikazio kalkuluak hain zuzen ere aldez aurretik programatuta edo berez ezarrita ez dauden beste kalifikazio batzuk mugekin egin alizateko eta erabili alditugu kategorien totaletan edo esku sortzen ditugun kalifikazio elementuetan. Eta gero kontuan izan behar dugu kalifikazio formulak erabiltzeko ezinbesteko dela irakasleak kalifikazio liburuan eskua sartzeko eskumenak egitzea. Hor, normalean ohiko Moodleen ohiko irakasle rolean badago eskumen hori irakaslearengan, baina ikastegiaren arabera batzuetan erabakitzen da irakasleek eskurik ez sartzea kalifikazio liburuetan, hain zuzen ere hankarik ez sartu ez dezaten, ez? Orokorrean kalifikazio kalkuluak oinarrituta daude kalkulu horrien formulen sisteman. Orduan, naiz eta oso mugatuta dagoen Moodleek eskaintzen duen kalifikazio kalkuluen aukera, ba, logika eta gramatika nagusiki da edozen kalkulu horrik erabiltzen duenaren oso antzekoa. Bueno, kontuan izan behar dugu kalifikazio kalkuluak egiten ditugunean, momentuz behintzat, Moodleek bakarrik ikusten duela emaitzak eta argumentuak zenbakizkoak izatea, eta ez duela uzten bai ez motako emaitzak ematen. Kontuan izan behar dugu baita ere, hori, kalkulu horiek jartzen ditugula lehen esan dizudan moduan, eskuz sortutako kalifikazio elementuetan edo kategoria baten guztizkoan totalean, bai? Bueno, kalifikazio kalkulu bat sartzeko egin behar duguna da edo kategoriaren totalean edo gure eskuzko kalifikazio elementuaren edizioko botoian editatu kalkulua aukeratu eta bertan
leio berri bat irakitzen zaigu, hor daukazuena, irudian daukazuena, eta bertan daukagu alde batetik kalkulua idazteko leioa, eta bestetik ide zenbakiak bilatzeko zerrenda. Ide zenbakiena, hau, gako importantea da, hoiek direlako erabiltzen ditugunak argumentu moduan gure formulak sartzeko. Ide zenbaki hoiek sartu alditugu zerrenda horretan bertan, edo sartu alditugu baita ere, moduluaren iten bakoitzaren ezarpenetan, moduluaren ezarpen komunak ditzen den atal horretan. Bai? Kalifikazio formuletan, edo formulen mundu honetan sartzen garen momenturako, oso argi eukibar ditugu aurre baldintza batzuk. Batetik, ondo egituratuta eukibar dugula kalifikazio liburua, kategorietan antolatuta zeregin desberdinen kalifikazioak eta kategoria desberdinek dauzkaten pisuak eta zeregin desberdinek dauzkaten ponderazioak ere oso argi eukibar ditugula, eta bestetik oso ondo definituta eukibar ditugula zeregin edo ataza desberdinen ide zenbaki hoiek. Eta ide zenbaki hoiek sortzerakoan, kontuan izan behar dugu, alik eta identifikagarrienak izan behar direla. Ide zenbakiak sortzeko, naiz eta etiketa ide zenbakia izan, berez izan daiteke zenbaki bat, edo izan daiteke guk sortzen dugun kode bat. Bai, kalkulua egiteko formulan sartzen dugunean, bi kortxete, edo kortxete bikoitzen artean sartzen dugu, eta hori, izan daitezke hori, zenbakiak, hitzak, adierazpen laburrak, kodeak, erabiltzen ditugun kodeak, jarduerak kodifikatzeko, ba, adibidez, goin erabiltzen dugun kodetzea da unitatea eta unitateko jardueraren urrenkera, ba, adibidez, zazpi bat jarduera izango da, zazpegarren unitateko lehenengo jarduera, eta horrek modu oso bizualean laguntzen digu gero, edo lagundu aldigu gero formula eraikitzen. Bueno, ide zenbakiak esan dizudan moduan, editatu alditugu, edo izendatu alditugu formula editatzeko horrian, edo jarduera edo iten bakoitzaren moduluaren ezarpen komunak atalean hor izendatu dezakegu, edo izena aldatu aldiogu. Formulen zerrendan izenak jarri bakarrik egin aldira, baina ezin dira editatu behin jarrita daudela. Editatu nahi izan ez gero, adibidez, irizpide aldatu dugulako jardurak izendatzeko, jarduera bakoitzaren ide zenbakia aldatu beharko genuke moduluaren ezarpen komunetan. Bai? Bueno, behin gure ide zenbakiak markatuta ditugula, edo jarrita dauzkagula, ja sartu gaitezke kalifikazio kalkuluak diseinatzera. Nagusiki bi kategoria honetan zailkatu alditugu. Batetik eukiko genituzke kalkulu aritmetikoak, izan daitezkenak automatikoki modelek egiten dituen batezbestekoak edo batezbesteko ponderatuak bezalakoak, eta gero eukiko genituzke funtzioak. Eta funtzioei buruz hitz egiten dugunean, kalkulu horrien filosofia horretan txertatuta geratzen dira. Bale, kalkulu aritmetikoa dagokionez, hemen dauzkazue, adibide ohikoenak, bai? Argumentuen batura egiteko, plus ikurra erabiltzen dugu, beti, formula, bueno, kalifikazio kalkulu guztietan, bai kalkulu aritmetikoetan eta bai funtzioetan, beti gure adierazpena hasiko da berdin ikurrarekin. Orduan, berdin ikurrarekin, eta ipintzen ditugu zeregin desberdinen ide zenbaki desberdinak, bi kortxete artean, eta plus ikurrarekin banatuta. Orduan, batu nahi baldin baditugu hainbat jarduera, ipintzen ditugu bat abestaren ostean. Gauza bera kenketarekin, gauza bera biderketarekin, eta gauza bera zatiketarekin. Argumentuak izan daitezke ide zenbakiak, edo izan daitezke beste funtzio batzuk, edo izan daitezke konstanteak. Adibidez guk batez besteko ponderatu bat kalkulatu nahiko bagenu, erabili alko genuke batuketa bat, eta batuketako batugai bakoitzaren aurretik jarri alko genioke konstante bat ponderazioa jartzeko. Adibidez, lehenengo itemak kontatzen badu 10%, 0,1 bat bider lehenengo itema, gehi bigarrenak kontatzen badu beste 10%, 0,1 bider bigarren itema, eta horrela horren erzurren, bai? Hor behian daukazue horren adibide bat, bai?
Bueno, eta hau izango litzateke oinarrizkoena, eta gero ja pasatuko ginateke funtzioetara. Bueno, hemen daukazue beste adibide bat. Adibidez, ikasgai batean, aprobak 6 puntu kontatzen ditu, eta da, parkatu, aproban 6 puntu atera ditu ikasleak, eta kontatzen du ikasgaiaren 140, B-proban 125, eta C-proban 125, eta orduan egiten duguna izango litzateke formula B-an daukagun moduan. 0,4 140 hori adierazteko, eta kortxete artean aprobaren ID zenbakia, eta beste horren beste gainontzeko biekin. Orduan, modelek egingo lukena izango litzateke 6 bider 0,4, gehi 8 bider 0,25, gehi 4 bider 0,25, eta horrela kalkulatuko luke ikaslaren kalifikazio. Bai? Bueno, eta gero ja pasatuko ginateke funtzioetara, eta hemen dauzkagu ja elementu komplexuagoak. Hauek ere azten dira berdin ikurrarekin, eta egitura da kalkulu horriena bezala. Lehenengo daukagu funtzioaren izena, eta gero argumentuen multzoa parentesien artean. Parentesi bat funtzioaren argumentu multzoa zabaltzeko, eta beste parentesi bat izteko. Guztia joan behar da espaziorik gabe, baina bai erabili ditzakegula parrafo saltoak egituratzeko gure formula, adibidez, baldintzazko formula oso luze bat egiten badugu, ba, jarri ditzakegu baldintza desberdinak maila desberdinetan, bai onartzen duela enterra sartzea, baina ez espazioa sartzea. Eta gero, modelaren konfigurazio nagusiari dagokionez, kasu batzuetan puntu eta koma erabili behar da argumentuak beraien artean desberdintzeko, eta beste kasu batzuetan koma erabili behar da argumentuen arteko banaketa egiteko. Hori, leku bakoitzean dependezelan instalatu den model, eta ze ezarpen jarri diren, normalean gazteleraz instalatu bada puntu eta koma jartzen da, eta ingelesez edo euskeraz instalatu bada, jatorrizko instalazioa, koma erabiltzen da. Orduan, batzuetan probak egin behar dira detektatu arte zein den sistema, bai. Bueno, orokorrean egitura edozen funtzioaren egitura orokorra izango litzateke berdin, funtzioaren izena eta parentesien artean funtzio horrek dauzkan argumentuak. Eukidezake argumentu bat, bi, hiru edo hainbat argumentu. Adibidez, orain ikusiko ditugu adibidez berdinak. Funtzio nagusiak erakutsiko dizkizuet. Balioen batura egiteko, bai izango litzateke berdin, sum eta parentesien artean batu nahi ditugun argumentuak. Izan daitezkela kalifikazio elementu desberdinak, edo izan daitezke baita ere konstanteak, edo izan daitezke beste azpian abiratuta dauden beste funtzio batzuk. Balioen batez besteko egiteko average, balioen maksimo egiteko max, eta balioen minimo egiteko min. Bai? Horiek dira oinarrizkoenak. Hemen daukazu adibide bat. Guk kalkulatu nahiko bagenu hiru proben batez bestekoa, egingo genuke berdin average, eta parentesien artean, A probaren ID zenbakia, B probaren ID zenbakia, bueno, puntu eta koma, B probaren ID zenbakia, puntu eta koma, eta C probaren ID zenbakia, eta parentesia itxi. Bueno, funtzioen artean interesgarrienak irakaskuntzarako, batez ere baldintzatutako zereginak eta egiten ditugunentzako, da if funtzioa, bai? Baldin funtzioa. Eta if funtzionek dauzka hiru argumentu. Lehenengoa da baldintza, bigarrena da baiezkoa gertatuz gero egin behar duena, eta hirugarren argumentua da ezeskoa gertatuz gero, baldintzan ezeskoa gertatuz gero egin behar duena, bai? Eta egitura edo gramatika orokorra izango litzateke berdin if eta parentesien artean baldintza puntuka eta koma, baiezkotan egin beharrekoa puntuta koma, ez ezkotan egin beharrekoa puntuta koma, parentesia itxi, bargatu. Bale. Guazen, pixka bat sakonago ikustera if funtzionen barruan zer dagoen. Baldintza arruntenak izaten dira, handiagoa, txikiagoa, handiagoa edo berdina, txikiagoa edo berdina, motako baldintzak, ez? Orduan, ba, kalifikazio bat, bost baino txikiagoa baldin bada, ba, egin hau, eta edo bost, edo 4,9 baino handiagoa bada, egin hau, eta bestela egin beste hau. Bueno,
if motako funtziotan, bueno, funtzio guztietan, baina if motako funtziotan bereziki abiratutako funtzioak bete daitezke. Hau da, baldintza bat, beste baten barruan, beste baten barruan, beste baten barruan sartu dezakegu. Hori, erabilgarri izan daiteke, baina eraberean nazgarria ere izan daiteke, ez? Hau da, baldintza bat betetzen bada, egin hau, bestela, eta bigarren argumentuan sartzen dugu bigarren baldintza bat. Beste hau gertatzen bada, egin hau, eta bestela, eta bueno, horrela, komplikatzen joan algara gure baldintzazko formula hau, nahi beste. Nik oraindik ez dut topatu non dagoen muga, eta lortu dut egitea 20 baldintzar arte, orduan... Trasteatzea gaitik, ez ditut kalifikazioen konplexuak egiten. Bueno, hemen daukazue, oinarrizko baldintzasko funtzio baten adibide bat, bai? A proban 6 puntu atera ditu, B proban 8 puntu, C proban 4 puntu, eta azken nota izateko, derrigorrezkoa da, C proba gainditu behar izatea. Bueno, orduan, egingo genuken, idatziko genuken formula izango litzateke. If, eta parentesia zabaldu, C proba, bos baino gutxiago baldin bada, puntu koma, C probaren nota. Edo hori pinaldiogu, lau jartzea bestela. Eta bestela, hau da, bost edo handiagoa baldin bada, lortzen duen nota C proban, egin behar duena da kalkulatu ponderazioekin. 0,4 bider A proba, gehi 0,5 bider B proba, gehi 0,5 bider C proba. Bai? Bueno, beste adibide bat, pizkatxo bat konplexuagoa dena. A proba azken, osea, A proban 6 puntu atera ditu, B proban 8 eta C proban 4, baina azken nota izateko 3 atalak gainditu behar dira. Orduan, hemen ikusten duzu jarri dudala formula 3 lerrotan, hain zuzen ere baldintza desberdinak erakusteko, bai? If eta parentesia zabaldu, A, B eta C proben minimoa, eta hor daukazue beste abiratutako funtzio bat. Bost baino txikiagoa bada, orduan jarriko diogu nota hori, minimo hori jarriko diogu nota hori. Eta horietako batean ere espadago minimoa bost baino txikiagoa, orduan bai, egin beharko du 0,4 bider lehenengo proba, gehi 0,5 bider bigarren proba, gehi 0,5 bider hirugarren proba. Bai? Bale. Amaitzen joateko, kontuan izateko bizpairu ideia. Kalkulu batean sartzen baldin badiugu eskutuko elementu bat, ez da kalkulua egingo, ikasleak ez du emaitza ikusiko. Guk bai ikusiko dugu irakaslearen kalifikazio liburuan kalkuluaren emaitza, baina ikasleak ez du ikusiko. Bide jaldiko egoeretan, unibertsitatean gertatzen zaigun moduan, nire gomendioa beti da eskutatzea ikastaroaren guztizko kalifikazioa eta deialdi bakoitzerako kategoria bat sartzea eta kategoria total horretan egitea, kategoriaren total horretan egitea deialdiaren azken nota eta bertan formulen bidez ezartzea, ba hori, bete behar diren baldintzak. Modu horretan gainera, bigarren deialdirako berreskuratu daitezke lehenengo deialdian gaindituta dauden zatiak eta horrelako gauzak, formulak gero eta konplexuagoak egiten, eta modu horretan nahiko modu automatizatuan lortu daiteke bigarren deialdiko kalifikazioa kalkulatzea bakarrik ikasleak egin bigarren deialdirako egin behar dituen zereginak zabalik jarriz, bai, baldintzatutako irekierekin. Bale, nire bigarren gomendioa da, totaletaz aparte, bada espada, azken nota adirazteko eskuzko kalifikazio elementu bat sortzea, eta eskuzko kalifikazio elementu horretan nota guztia, bueno, formula guztiak sartzea. Batzuetan totalekin ez dakit zehazki zergaitik, hau da Moodle-en magiaren misterioetako bat, hor gauza arraroak egiten dituelako, eta eskuzko kalifikazio elementuetan, independienteagoak direlako edo hobeto funtzionatu, niri behintzat hobeto funtzionatu izan dit eta akats gutxiago eman izan dizkit. Eta gero, badago modua, pizkatxo bat konplexua bada ere, batez ere, Moodle-etik pasatu behar bada gero kudeak eta akademikoko aplikazio batera informazioa, badago modua formulekin ikastaroaren guztizkoan jartzeko
Bai, lehenengo deialdiko nota, bai, bigarren deialdiko nota, eta normalean kudeak eta akademikoko aplikazioek azken edo ikastaroaren guztizko kalifikazioa hartzen dutenez importazio egiteko, ba, jolastu daiteke horrekin ere, badaude aukerak egiteko. Horretan, aurten hasi naiz probak egiten eta nahiko ondo funtzionatu du momentuz, eman zizkidan bi akats, baina, bueno, 160 ikasletik 168renak ondo pasatu ziren, orduan kontua ondo joan zen. Eta gero, kontuan izateko beste ideia pare bat, kalifikazioa liburu antolatu daukitea erronka bat da, zulo beltz bat da, orduen zulo beltz bat da, nahi dugulako denbora aurreztu eta denbora aurrezteko denbora piloa inbertitzen dugulako, eta hori da, ba bueno, nahiko paradogikoa den kontu bat, ez? Kontu garrantzitsua da, irakaslearentzako ondo antolatuta egoteak ez duela derrigorrez esan nahi ikaslearentzako informazioa modu eskuragarrian egotea. Eta hor bai, egin behar dugu esfortzua, guretzako erabilgarria den informazioaren antolakuntza ikaslarentzako irakurte erraza eta deskodifika erraza izateko. Eta hor bai, orduak sartu behar ditugula gure kalifikazio liburu horretan, kategoria gehiegi ez jartzen, azpikategoria gehiegi ez jartzen, informazio alik eta garbien esartzen, kalifikazio liburutik gehigarria den informazio guztiak entzen, ponderazioak eta horrelako gauzak ikusgai ez jartzen. Azkenean ikasleari interesatzen zaiona delako zer lortu duen, eta jartzen badugu hori gainditzeko kalifikazioa berdez agertzen dela, orduan ja primeran, ez? Baina edozein kasutan, hor bai badaukagula erronka bat bateratzen, irakaslarentzako erabilgarria dena eta ikaslarentzako erabilgarria denaren artean. Eta hausnarketa pare bat amaitzeko. Kalifikazio liburuak itzelesko evoluzioa jasandu hiru bat bertxiotik aurrera, ja formulak sartu ahal izan zirenetik. Funtzioek gauza asko egiten dituzte, baina muga asko dituzte, ez da kalkulu horri bat, eta asko falta zaio oraindik ere kalkulu horri bat izateko. Nire gomendioa da formulekin sartzen, ausartzen bazarete, bada espada kalkulu horri batean paraleloan lan egiten hastea hasieran, egiaztatzeko gauzak betetzen direla, bete behar diren moduan. Bestela, sustoren bat eraman aldugulako. Eta gero, epe laburrera, ba, nik ustut kalifikazio liburuak eukiduela azkenengo bertsioan laura pasatu zenetik badauka kompetentzien kalifikaziorako aukera, eta honek lotura zuzena dauka gure ikasegoera maiteekin, eta ikasegoeren diseinuko ebaluazioko atalarekin. Zehaztu alditugulako kompetentzia espezifikoak, horrei lotutako adierazleak eta adierazle horiei lotutako ikasemaitzak, eta baita ikasemaitza bakoitzari lotutako zeregina, eta zeregin horrek, edo zeregin multzoa, eta zeregin horiek daukaten pixua. Horrek ematen du asko erraztuko duela epertainera ikasegoeren paradigma berri honetan implantatzen baldin bada azkenean, ikasegoeren ebaluazioa hau ondo diseinatuz gero, eta honetan denbora aurrezteko, honetan denbora asko inberditzen badugu. Bai? Bueno, nire aldetik hau da guztia. Sentitzen dut txapa, eta espero dut erabilgarra izatea. Eskerrik asko, Lander.